Orduan Miamin zan, azte bitartin jente jokolarize, baina barrizik usapatun, izetezan, evento bat frontora jutie, da, jolin, aratortezan jenti ez pentsaue preparauarik tortezanik, Preparaute, ropakin, preparaute eta luziutera, karo, jantxeuen, saltzaitzelaguen frontoien. Da, etortezan, Andragon preparaute, da, gero genti bat danetatik, jokatzen, da, kineli aztezani, saldik arre da modun, urteten saldize, genti beran saldize animetan, gu saldize modun, numero batzuk. Da, zeure numero dara bina, zeurik, besti denai bestirike, holan eta kriston giru otezak, baina barrizik usapatutan zan, ja, igertezan, gentin mailie, diferente tortzan, jantzike, preparaute, igote ban, maili asko igote ban, barrizik usapatutan. Bestalde batetik, hemengo gizarteak eta hangoak, ez euken zer ikusirik. Zuek ezagutu zen duen, hemen gizartea egoan muduan egoan 70ko hamarkadan, eta han beste mundu bet ezagutu zen duen. Bai, askatasun aldetik, hemen pentsa, 70ko ikunda, benzelako maili guen, Franco, Abadi, Berti, danak zozer txartu jamazun dana begire, emotean eguzela, eta egin da zion, inortzat prekupetan ezu gehizuna, eta alukengo bere nahi dabena, eta hori, alde horretatik askatasun itzela. Da, gero isekera, jentik, bakotxan nogar da bilen dari, hor konpon. Mitxe hontxetan modun, baina oin berro bai urte.